Ikastolak loran, mila koloretan. Ikastolen sorrera Bilbon. Ezak eta ezinak astinduta, ia ezerezetik, gogoaren indar sendoz, bizi-bizi ernesen Bilbon euskarari aterpea emateko asmoa. Euskarak arnazaldi bat behar zuen, indargune bat. Gaur eguneko ikastolak, nola edo hala, hezkuntza sistemaren barruan daude, baina beti ez da horrela izan. Hasieratik hona oztopoz beteriko bide luzea eta korapilatsua eginda. 20. mende hasieran egin ziren lehenengo ahaleginak irakaskuntza euskaraz egituratzeko. Alde batetik, abertzaleak Bizkaiko Foru Aldundian sartzean, analfabetismoari aurre eginguran, auzo eskola sarea eratu zuten, eskolak azken auzoetaraino eroanez. Halakoetan, ingurua euskalduna zenean, eskolak euskaraz ematea erabaki zuten. Horretarako, andereñoak, materialak eta abar prestatuta. Era berean, emakume abertzale batzaren eta eusko gaztediren bultzadaz, euskal ikastolak edo eskuelas baskaz sortu ziren, irakaskuntzan euskaltzaletasuna eta erlijioa lantzeko. Eusko ikastola batzaren barruan elkartu ziren, asko izan espaziren ere. Gerra zibilak ordurarte sortutako asmo eta ekimen guztiak eten, eta erregimen berri zapaltzailearen esanetara jarri zituen eskolak. Eta euskal eskoletan ibilitako andereño askok atzerrira joan behar izan zuten, bestela zigortuak izango ziren da. Aurrekari horiek bizi-bizi zeuden 1960ko hamarkadan euskararen eta euskal kulturaren alde egiten hasi zirenean. Giroa borbor zegoela, ondo ere ondo erakusten dute orduko jarduera ugariek. Dantza taldeak, abesbatzak, euskararen aldeko elkarteak, kasurako euskerazaleak edota kilikili, euskaltzaindia, edili. Bestalde, elizak ere euskararen aldeko jarrera erakutsi zuen. Adibidez, mezak euskaraz esaten hasi ziren, eta euskarazko lehenengo eskolak euskal katekesiaren aterpean egin ziren. Hala ere, euskaraz hitz egitea galarazita zegoen, jendea beldur zen agur esateko ere. Giro horretan, guraso batzuek gaztelania nagusitu zijoala ikusita, eginalak eta bi egin zituzten ikastolak sortzeko. Gerra aurreko ikastolen eredura, euskarazko irakaskuntza erlijiosoa eman nahi zuten, eta hala antolatu ziren. Lehenengo, Xavier Peñaren bultzadaz, San Nikolas elizan hasi zen umetalde bat eskolak hartzen. Iralabarriko frantziskotarren komentuan jarraitu eta etxe partikularretan gero, harik eta Resurrekzion Maria Azkue ikastola sortu arte. Hori ere txiki geratu zen ezkero, Bilbotik irtetea erabaki zuten, eta hala sortu zen Lauro ikastola. Bitartean, Bilboko auzoetan, Santutxun, Deustun, San Adrianen eta abarretan, beste ikastola batzuk sortzen joan ziren. Karmelo, Kirikino, Begoñazpi, Deustukoa, Urretxindorra edota Artxandape. Eta beste horren beste, Bizkaiko herri askotan, Bilboko hasierako pausoak herrietarako eredu izan ziren da. Algortan, Portugaleten, Durangon, Elorrion, Galdakaon. Gurasoen bultzadak eraginda sortu ziren ikastola guztiok, baina arazo eta oztopo askori aurre eginda. Ahalegina ez ezik, dirua ere gurasoek jarri behar izan zuten, ez gutxi gainera. Diktaduraren kontrola zorrotza zen, eta behin eta berriz itxi zituzten ikastolak, baita izun handiak ordainarazi ere. Andereñoak prestatu egin behar ziren, ez zeukaten libururik ez ikas materialik. Eskolan, Frankoren adierazgarriak ageri-agerian jarri beharrekoak ziren.
eta kartilla de escolaridad lortzeko eskola ofizial batean izena emanda egon behar zen. Oztopoak oztopo, lehenengotan ikastolak bat eginda zeuden arazoak gainditzeko. Baina gizartea aldatzen zijoan, eta horrek ere atze txarra ekarri zuen. Alde batetik, erlijioak indarra galdu zuen gizartean, eta guraso askok irakaskuntza laikoa nahi zuten euren seme-alabentzat. Bestetik, aukera politikoak ugaritu egin ziren, eta horrek tirabira larriak ekarri zituen. Irakasleek ere, gero eta eskubide gehiago eskatzen zuten, eta sarritan ikastetxe publikoetan lan egitea gurago zuten. Horrek guzti horrek ondorio larriak ekarri zituen. Ikastolak zatitzea, arazo ekonomikoak, eztabaidak eta haserreak. Urte bizi-biziak izan ziren, baita gogorrak ere, baina adorez eta ilusioz beteak. Hala ere, ekina okerra data aurrera egin zuten, jauzialdi bakoitzean burua altxatuz, eta unean uneko egoeretara egokituz. Bizkaia osoan antzantzeko ibilbidea izan bada ere, lan honetan Bilboko ikastolen goraberak azaltzen aleginduko gara protagonistetako batzuen ahotik. Nik uste etxakola nahikoa aitortu Xabier Peñari egindakoa. Berak gure izan eban, Belbide Zipitria Gipuzkoan eban moduan, berak gure eban Bilbon be, zelanez, ikastolak hastea. Eta berak topa beban ama, alfabetatzen egualako antxe. Eta nik ezagutu nebanean, nik magisteritza amaituta nengoan, eta bere asmoa zen ikastola zabaltzea. Andereño bilatzen egoan. Eta batzutan deitzen eustan, esan da, Angeles, etor zaitez pisu bat ikustera, edo toki bat ikustera, eta batzuk desegokia ziren, beste batzuk arestiegia, eta azkenean, halako baten badago lekoa. Guraso taldeak, bilatu eban San Nikolasen, leku ederra, areto eguz argiak, zabalak, toki zoragarriak. Zezun lehenengo bilezina San Nikolasen. Bai, eta Iraragorrin klinikan. Hartzean, bai, aurretik, han hasi ginen, han jolastu eta zinen, eta dana euskeraz egiten genuen. Gero ja ikasten serioski ikasteko hasi ginen San Nikolasen sakristian, ezta? Horixe, ze orduan izan zala zure ama, nire aita eta Sabin Zubiri eskatu zuen baimena obispari egiteko katekesis bat. Osea, haizen zen katekesis. Zabaldu zen, 1957an urrian, baina 3 hilabetetan ja Gabonetarako eskaeraz pilo bat egunkan. Beste andereño bat behar zan, beste ikasgela egozan. Esan dut, gela ederrak eta egozara. Eta orduan agurtzan Alberdi beste andereño bat etorri zen. Hori bez Xabier Peñarek ekarri eban. Da nogaz, no zan andereño orduen? Izen ziren bi andereñoak. Agurtzane Alberdi, alde batetik eta bestetik Maria Angeles Garai. Eta guk harreman oso ona. Eurekaz, oso ondo, eramaten ginen. Bai, materiala geneukean, ez da? Materiala, bai, aurkiape, bai, ez dakit zelan egin zuen gure gurasoak lortzeko hori dana ez dakit zelan egiten zuen, baina, bai. Han egoten zen Don Jesus González. Abadea. Eta horrek laguntzailea zen. Oso laguntzailea. Eta gero egon zen bere zigortuta, horregaitik, eta klaro, gure gurasoa ordaintzen multa. Eskolea barik hori
Jolasteko edo igual? Bueno, jolasteko bai, baina bai, lutelestia eta mapak eta bai, hasi ginen apurbet ikasten, Agurtzane eta Maria Angeles ganera eurek asko jakin zuten gramatikari buruz eta eurek hasi ziren erakusten ja hizkuntza, baina ez bakarrik hizkuntza. Bai eta beste asignaturak. Neskak eta mutile batera? Bai. Guztiz mixtos ziren honek ikastolak. Ikasturtea oso ondo amaitu genduan, oso ondo. Posik eta egin programa guztia den amaitu genduan, gainera antzerki areto babe badeukan hor, eta jaialdi bategaz amaitu gendun ikasturtea. Ikasturtean zehar ikasitako ipuinak, edo olerkiak, edo abestiak, umeak antzestu ebesan, eta gurasoak posik, eta gube posik, eta ikasturtea isilpeko ikastola, baina oso ondo amaitu genduan. Baina udan, bat amate salatu, eta orduan debekatu eben daitzi. Umeak kalean gelditu ziren. Francisco Tarrakire Alabarrin eskaini bezan euren ikasgelak. Eta han hasi zen, bigarren kursoan. Hoy han empezado las clases infantiles en euskera en 2 salones espléndidamente preparados a cuenta de los padres de los niños y de las niñas de la Juventud Antoniana. Todos los alumnos son párvulos, hacen de maestras 3 señoritas, solo hablan en vascuence en las clases y en los recreos. A todos les traen y los llevan a sus casas en autobús. Son hijos de padres euskaltzales de buena posición. Uno de ellos es doctor y operador Iraragorri. Baina behitu zelan egonda erdian beti abadeak. Zegero joan ziren Iralabarrira, Frantzискanoetara, eta han ja egon zen beste klase bat. Gurekin han arpegia epintzen zuena da hori aitan irretxe. Ja gehiago, ordutegia ere bai, gero rekreoak, hankalean, klaro, edo zezen plazara. Gela honetan emoten ziren eskolak. Gela honetan. Eta hemen honea etorri zen polizia. Baina bigarren urtean, zer jaso zen, barriro salaketa bat eta itxi. Ja, ordurako 4 andereño egozan, 4 andereño. Lehenengo ikastolan Juli Berrojalbit, ama zan, Tererrota etxe, izekoa zan, horrek, orduan, umeak kalean ikustean, zer egin eben, umeak batu ebezan taldeka, Bilboko auzoetan, euren etxeetan, eta batzutan ibiltzen ziren, hilabete etxe baten, beste baten doran txandaka ibiltzen ziren. Eta ni hasi nintzen nire etxean, hemen, etxe honetan. Lehenengo hasi ginen Andere Jon etxetan. Eta baita ere etxe bezala, hemen hartu 6 o 7 ume egunero ekarri Andereño batekin eta klasek eman. Izan zian etxe asko. Baina, klaro, aukeratu bihartzian oso ondo, zeatik etxeko jende guztia, Azpien zen bizianak, Goian zen bizianak, eta ez zan erraza izaten. Pisuetan zen, astero, famili baten etxean, astero. Susmorik sortzeko, eta holan gainera guraso implikatuak, implikazio gehiago dago. Ekoan nolan, ez da?
bebai, etxietan beti bildurritzela gure gurasoak, ze, klaro, batean, hile baten, arratzalde guztietan, 15 edo 16 pertsona sartzea etxe baten, bazara eta erakutziken dozkuen, isilik egoteko, atezainari ezer esan ez, eta talde osoa ez beti irten edo sartu, apurka egiten dena, eta hori egiten genuen, bai. Itzuli ginen, Elbira Tipitrian metodora, lurrean jarrita da, han beste atzeko gana. Umeak sartzen ziren, kendu elkarreko oinetakoa, jantzi ikastolan egoteko, jarriten ziren. Lehenengo zutunik abestu, hori bai beti abestu. Hemen bekoak edo ekoak ezeben ezer esaten batira. Eta gero jarriten ziren lurrean, eta lurrean egiten zen lan gehiena. Bakarrik idazteko, maila zabaldu eta han idazten. Bai, ni gogoratzen umetan, etortzen zirela neska mutil asko, 18 bat edo gela bete jente, eta eskolak bertazian etxean, ezta? Eta ni eurekaz, nek ninduen antxe, formal, beste eskolaz nik ikasiten egon. Eta, ekintza guztiak taldean iten ziren. Ezan eskola, ofizialki ezan eskola bat. Ezan eskola ofiziala, ezan irakaskuntza arautua, ezan guztiz klandestinoa. Baina aiatu zan momentu bat ezin gendu lagoela jarret. Ikastolak etxekoak gendu ziren eta danak eman ginduztan. Eta handereño portatu zian, ez dakizu nola zian, handereño onak, zuzenak, eskuzabalak. Arazoa zan, inspektor de enseñanza edo horrek izaten eban, jakin ebanean hori ez dago gula libro de escolaridad, hori behar zinen duen. Eta horretarako, legeztatu behar zan, ikastola. Hori izan zen, 65-66 urtea hemen etxean egin gendun. Azkenengo hilabetea izan ezik. Azkenengo hilabetea, Resurrección Maria de Azkue ikastola sortu zen, eta hile bategaitik joan ginen Elkano 6-ra, libreta de escolaridad horre lortzeko. Eta 66-67an, han hasi ginen, lehenengo pisu bat bakarrik, hurrengo urtean beste pisu bat, hurrengoan gran behara pisu bat, bestean beste bat. Orduan, behar gendun organizazio bat, eskola hori aurrea emateko. Kasutan antolatzeko. Maixuk, joaten ziak klase ematea besteik ezerrez. Eta ordu jarri ginen gu, taldekoak, bakoitzek egun bat. Irikiatea, etortzi baino naumean, itxi eguardian, irikiatzaldeako eta itxi gobean. Eta hori gendun kasi 10 guztiak. Eta administrazioa, hartu emanak, maixuak bilatu hortarako eta zuzentzeko genduke Julita, Rojal Bizan maestra. Eta dirua bilatzeko genduken atere errota etxe. Eta organizatzeko beste 2-3. Jende asko ukilen du gure inguruan. Zatik danetako bihartzak jendea. Gauza ofizialak edo joan behar zen entrevista bat egiten obispoarekin edo hori beti gauza garrantzitsuak aitak, gizonak, ez da? Betilez. Bai. Betilez. Baina gero, han ibili antolatzen gauzak edo hori handrak, emakumeak. Etxean zan neska mutila danak nazte. Bai. Eta araian ginean, banandu gindu esan, mutilak eta neskak. Izango zen hasi urtegaz edo, behar bada. Hau da, Elkano 6ko ikastola, hau zan lehenengo pisua. Zan gelandi bat, beste gelandi bat, eta hor geunkan, hango balkoitzuen, bandera, espainola, ipini behar zan da. Belen bekien duen, Belen olea gordia, eta Juli Egiagazde baiongo zen maila 2tako edo 3 mailatako ikasleak, mutilak danak. Hori ikasmailagoan, pupitreak. Gero horti pasau ginen, Gran Biago eta Amairun. Han ipinten ematean Akademia Oñate. Eta han maisuak eukigen duzan lehenengo aldiz,
goatzen daz, Maizu Isidro eta Imanol. Libururik nik dakidala ez genkan giza soina baino. Ja, maila horretan, maila altu horretan. Giza soina. Eta nik ez dut goatzen beste libururik. Fitxak eta bai, materiala irakasleak sortutakoa eta holako gauzak. Lauroen kontua sortu zen premia batetik, maila gehiago behar, leku gehiago behar, patio instalazioa behar, kirolerako, eta lan sortu zenek Lauro. Holan, ondo jarraitu eban, baina zer jasoten zen, beste arazo gurasoak hasi ziren esaten ez dauko jolastokirik, ez dauko kirol zelairik. Bai, beste erabateko zerbitzua. Bilbotik urten behar dugu, kanpora joan behar dugu. Eta holan sortu zen kooperatiba bat, Lauro kooperatibak. Nik uste dut, hasi ziren kolegioak Bilbotik... Kanpora, ia dana joan ziren, Hor egon zan ja estizioa. Erreligioan asuntoa, bai. Eta orduan Begoñaspi egon zan gehiago diozesis edo... Eta Lauro gehiago... Konfesional. Lehenengo pausue da, urte bien esan dozue pisuetan. Hendik ere inon, bera baino, aizta nagusi zen, arek zaukazen ja ordurako lau bat ume, bostu pizuetxun, beran etxian ekin zan, beranekin eta ingurukoekin. Eta gero, etxian gelditzu zan, nekua lan zaukan, eta gero estibalit ekin zan, Mariferia Baitua, eta beste laguntza baile batekin, San Pedron, San Pedronekin. San Pedron zemen depora. Pare bat urte bai, San Pedro konpondu zan apurtxo bat, gurasoak ifinizaben diru apur bat, orduan Julita Handia eta Tere Rotaetxe eta etorri ziren, batzar batera, menekin leiketxue, pare bat gela. Aldatu ginean San Pedrotik San Feliz. Urte biru baten dien nire semen nagusiak, eta bigarrena ja San Felizimora jonzko. Baina egon zan beste eskola bat. Eskola bat pribaua egon zan, gu egon ginean la parte mala, sartu ginealako berandu hau. Guria dara itxika zegoen. Baina beste handian egon zan kolegixo bat. Eta gero gu jarraitzu genuen alde bisekin. Baina hortara eta be, txikisak gelditzu. Bueno, hasi ginen mugitzen, egon zon batzarra, ze egin, beuztukoa, joaten gara, kanpora, Txorrierrira, Orbaitera, Lauro eta bezala egitera ikastola berri bat, borrokatzen dugu eta egiten dugu deustun nola ala ikastola bat. Erabaki zuen deustun egitea. Euskararen kontrako giro itzela. Baina dena dela beharrizen hori euskararen beharrizen ikusite pentsatu genduen euskararen alde zerbait egin behar zala. Eki usten genduen, lana gogor egin behar zala, dirue behar zala, lekue behar zala, hasi ginen non hasiko gara etxeren baten edo zelan intentoa begegin zen holan hasteko. Azken baten lortu genduen Karmeloko Foralien konbentuen gela handitxu bat. Peneberan konpontzen ginen han. Bizitak etorten ziren poliziak eta guardia zibilek eta ezer pasatzen. Baina halako batean agertu zen el delegado de la enseñanza del gobierno de Madrid agertu zen. Elki behar izetan ziren ikastolan Francoren irudia, Espainiako bandera, el himno grabaute, el himno
Da, tortresanien hori martxan jarri behar izaten esan. Bueno, tortresanien jarri zuten hori martxan, baina egin zuen dokumentu bat, eta dokumentu horretan imintzen zuen cierre inmediato del centro de enseñanza ilegalmente puesto en funcionamiento. Horreri esker, salbatu ginen. Ze garai hartan, ilegal erabili beharrekotan, clandestino erabiltzen zen. Da, clandestino zen, sekulako pekatu izan clandestino. Da, zarratu duzkuen ikastola, da fraile epe, arepe gizajoak, ezin aurrera egin. Hemen ikusten duzuena da, Carmelo Leizatik ikastola mugidu zanean, nungo lokaletara etorri zan, eta hau zan, gure jolas orduetan geneuka jolastokia, ez? Hemen jolasten genuen futbolean, nintzen dituzanan porteria batzuk eta hemen, porteria ziren gure berokiak eta ezin genuen ez baloirik erabili. Balkoietan enkajatzen zirelako eta gero ez deuzuen bueltatzen, erabiltzen gendu zen plastikozko botila. Orduan, justo urte horretan izan zen, nik uste beste leku batzuetan zatiketa bat ikastolan ez. Erlijio asuntoa zirela eta politika asuntoa zirela. Horre banaketa bat egon zen, gu bizi izan genuena, gu gainera orduan nagusiena ginen, 8. mailan, eta egia da, izan zirela momentu horrak, segube bizi izan genuen. Gizartea berabe aldatzen hasi zen. Da, etorri zen, Carmelo ikastolaren zatiketa etorri zen. Ze izan zen, publicificación de las ikastolas. Da, batez be horregoan diru arazoa. De publifikazioa egin ezkero, irakasleen soldatak, edo udaletxeak, edo diputazioak, edo gobernuek, edo halako batek ordaintzen zuela. Da, orduen, irakasleape hori ikusirik esaten zen, hor ziurtatute daukagu gure soldata. Guk pausu hori emango dugu, horretara joango gara. Carmelo pasatu zan gero publiko Eta Kirikino jarraitu dau ikastolaren kooperatiba izango zen, ez? Kooperatiba. Hori izan da sistema orokorrena ikastoletan, ez da? Horraz izan lokal berri horietan, eta urte batzuk egon zen hor lokal berri horietan, baina horregia lokalak azkenean txiki gelditu ziren. Eta orduan ja egin eben beste ikastola bat gaur egunean dagoen lekuan, Txurdinagan, handiago bat eta eraikinia berezia eta bakarrik ikastola izateko, ez. Begoñazpi hasi izan 1970ean eta lehenengoko kursoa izan zen 1970etik 1911-ra. Orduan Begoñazpi egoan, Begoñazpi auzoan Carmelo 13 kalea zen Santutxun. Eta han Begoñazpin eraikuntza izan zen asuntzionista monja batzuena. Eta orduan aprobetxatu duen Josune Zeharrazubiri eta Denazar beste guraso asko tartean zirala, Bilboko gozaina zen Jose Maria Girarda, Jose Maria Girarda, eta beste abade euskal zalde eta ikastola zalde batzuk beragaz batera erosteko eraikuntza hori. Eta orduen hori zen obispaduko ikastolea, baina obispaduko lehenengo kolegioa, baina danak gurasoak izan ziren oso ekintzaile benetakoak. Obispauek jakitu negoa, baina gurasoak ziren eroaten dena ardura guztie. Arduria zen umeen heziketa. Umeen heziketa zeinbat eta osoagoa zen, baina erlijiosoa eta euskalduna.
Elbira Zipitrian ikastola oso ospetsua da, Elbira Zipitrian daño Elbira oso ospetsua, bera guda horretik be ikastola zabarik eukan, eta guda ostean be etorri zan da bere etxean zabaldu eban, beste izireko ikastola bat. Metodologiarik Elbira Zipitriak erabiltzen duan, Maria Montessori oinarritatuko gero berak bereganatu edo euskeratu, aberaztu metodo hori, pedagogi metodo hori, eta berak asmatu. Esate baterako, joko batzuk eta abesti batzuk eukazan, matematikaz ikasteko. Horrako bustinezko kanikak, motzok, kanikatxuk, horrek batekoak ziren, batekoak. Eta ja, lehiarrezko horrek beste koloretsu polita, baina txikiak horrek 10-ekoak. Eta ja, hundiagoa 100-ekoa da. Eta abestia zan, ume batek edo bik edo hiruk, batek dekoazean 3 kanika, besteak 2 edo 10-ekoa osatu behar zan. Kanika polita, ordan. Dendan gure Mikeltxu kanika trukatzen eta 10-eko poli bat honen truk eman badeza. Da orduan, 10-ekoa osatu behar zan, 10-ekoa osatu zenban. Batek 2 badaukoz, besteak zenban behar dauz 10-ekoa, 8 edo 3 edo 3 artean. Holan, batuketa eta genduketa matematikaz egiteko. Gero, sotzakaz, horrek palillo, horrek zapalak, horrekaz be, irudiak lurrean zetan, lurrean jarrita esaten zat. Baegoan, tresna bat, material bat, matematikarako bere bizikoa da. Regletak, batekoak, bikoak, hirukoak, holako zer batzuk, makilatxoak, laukiak, 10 arteko eta kombinazioak egin da, batuketak erakenketa ikastea da. Material hori baegoan, gero liburu kontuan, nidak da Xabiertxo, da zegoan besterik. Liburu zumea baina lagungarria andereñontzat, ze gai asko datoz. Gero Xabier Peña horretan laguntzen euskuntze. Bera asko ibilten zan, iparraldera, eta handik ekarten eusko zan frantzesez. Guk ez da laguntzeko bezala, ez da? Ekarrezko zan liburu batzuk eta hola. Eta bestetik umeei irakasteko erea, gustatzen jakien zezgendu zan derigortuten. Dantzaren bitartez, gestoen bitartez, ipuinen bitartez, umeari esan derigorreko hizkuntza bat. Erakargarria egiten genuen guk. Eta bizkaieraz beti, Eta bizkaieraz. Bizkaieraz beti. Zinbet jantza egin dugun guk. Hau liburua da eta hori papera da, hori arkatza da eta alumea da. Hau etxea da, hori horma da, eta teilatua da, da baiezkoak eta ezeskoak, irudien bitartez. Egiten genituen fitxak geuk. Baina, klaro, gero, 20 ume bat zeuden edo laburgelan, 5 berdin egiteko zan lan asko, nire normaiz eta zenba lan egitea bien. Fitxak eta fitxak, egunero, egunero. Baina gero goratzen dut asko vietnamita, osea, orduko zera bat, ez dakit olako gelatina antxeko batzana, eta orduan ematen euskuela hori fotokopia asko horregaz atarata. Eta zuek lehenengotik erabaki zenduen ikastolara joango direla ume euskaldunek eta euskaldunek ez diren ape bai. Erdeldunek? Gehienak erdeldunek ziren. Igual talde baten euskaldun bat eta beste guztiek erdeldunek ziren. Horregaitik pentsatu genduen 3 urte garzasi behar zala irakasten. Ze euskaldunek izenaz gero 6 urte garzasi eta ben nahikoa zan. Gero beste guztiak ikusi genduen garai hartan. Udan hile pare bat euskera entzun barik, hori atzerakada bat izaten zen umientzako. Da zerbait egin behar zen horbe. Da orduen egiten gendu zen udalekuak. Da udalekuetara bialtzen gendu zen umeak. Eta hor euskeraren prozesu hori aurrera jarraitzen zuen, eta ondo etorri zen hori be. Eta beste problema handi bat zen irakasleak aurkitzea. Euskeraz ekiten irakasleak. Baina 18 urtegaz ja maizo maistreak ziren. Da garai hartan agertu izako zen laguntzeko andra pare bat, batez be, gehiago beha, baina andra pare bat, da bat zen Tere Ertaetxe, eta beste zen Julita Berrojalbiz. Julita Berrojalbiz
irakaslea izandakoa zat. Ja eskondute eta ja lana itxitet. Lagundu zuen, Bizkaiko ia nik uste dut ikastola guztietan zegoela sartute. Eta bai, bera alde pedagogikoa eta irakasleak bilatzen eta preparatzen errizetan eta horretan ibilizin. Baina gu alkartzen ginen ingurukoekaz. Ze ikusten zen, danon artean egin behar genuela euskerari indarra hori emon. Alkartzen ginen algenduen guztietan, da zelan txaukatu zer egin nori esan, hor itzelesko lana izen zen, lan orduetatik kanpo itzelesko lana izen zen hori egitea. Garai hartan, farallien eta abadien munduen itzelesko laguntza eduki gendun. Eta gure bai asko laguntzen zuten, eta margosten, eta apalak ipintzen, eta materiala, eta bueno. Zeuen artean, orduek zenba gure. Hori zeta konta. Sin fin. Egunero. Denbora pasa. Egunero. Divertimento zen. Hori pinta goinak markainoen danetik, elektrizista, ideitzen. Pintorea, liburua barriztatu, geldituarek. Gurasoak bihurtu Kampaina. Danetik. Gurasoak, Orduetatik kanpo. Zekitar lagoen esaten da berretunak, txapelak entzak bat, benetan guraso guztiak, nik atzara begituta dekot hori bat. Aldiaretako gurasoak oso berezia ziren. Eta gero fiatu egiten zidan. Ze umeak posik ikusten ebasa, umeak euskera egiten ebe. Bestia titulua, gutxi, justifikatzeko. Lehenkuan hori bera. Tituluak itxi zer da? Zuzera farmacéutica, ciencias, profesora zeu. Claro, ¿qué título farmacéutica? Eta zela gertu egiten, baina, eskein duzu. Sare handia egoan, ez da, edo sare zina edo emonkorra edo ez dakit zelan esan. Animoa gehiago idatzita baino, idatzita dago zerre. Bai, orduen, kompromiso handi egoan, ez da? Bai, nik uste gainera postasunaz egiten zendun, pentsatzen karga bat zela, pentsatu bez, egiten zendun posi. Ilusioa, ikusten zendun gauzak aurrera zijoa zela, posi, postasunarekin. Orduan jaiotako ikastolako loreak kimuak eman ditu 1000 koloretan, gaur eguneko egoerara heldu arte.